Argiaren seme eta egunaren oinordeko, abia gaitezen denok jaunaren gana goizean. Usatu ditu goizal bat gure baitako ilunak, eta pozaldi betea sortu digu bihotzean. Aintzaren aita jainkoak argi bitzala goiz argi, gure begionitala ikusarazi bidea. Azken orduan dezagun seme nagusia baita, esuriatu guretzako utzi zuen ondarea. Aren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, Eukaristi honetan geure Aita Santuaren osasuna ekarriko dugu. Eta beraren alde eskatuko dugu eta eskainiko dugu gaurko Eukaristia. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Begira jauna begionez, zeure zerbitzari izan nahi duen herri honi. Emagozu gorputza penitentziaz ezten dugun hoi, geure bihotzak egintza honen bidez berritzeko laguntza. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Jonasen profezia. Jonasen profezia liburutik. Jaunak Jonasi hitz egin eta esan zion: Ea, zoaz Ninibe hiria hundira, eta aldarrika ezazuan nik ematen dizudan mezua. Ninibera joan zen Jonas, jaunak agindu bezala. Ninibe hiri izugarria handia zen, 3 eguneko bidea zuen alderik alde. Sartu zen Jonas hirian, eta egun bateko bidea egin zuen, mezu hau hotseginez. 40 egunen buruan, Ninibe xeatua izango da. Sinetsi zioten Ninibetarrak jainkoari, eta baraudeia zabaldu zuten, eta denak, haundi eta txiki, dolujantziz estali ziren. Iritsi zitzaion berria Ninibeko erregeari ere, eta tronutik jaikirik, errege jantziak erantzi, eta dolujantziz estali zen, eta errautsetan eseri. Gero erregearen eta haren ministroen agindu hau zabaldu zuten Niniben. Jende eta abere, behi eta ardi, ez beza batek ere ezer dastatu, ez bitez larratu, ez bezate edan. Jendeak eta abereak ez talbitez dolu jantziz, hotsegin biezaiote gartxuki jainkoari, eta biurbitez denak beren bideo okerretik, eta bortxakeriazko beren egintzetatik. Agian atzera egingo du jainkoak eta damutuko da. Agian itzaliko da haren azerre zumina eta ez gara galduko. Ikusi zuen jainkoak Ninibetarrak egin zutena
eta beren bide okerretik itzuli zirela, eta damutu zen haiei egindako mehatxuaz, eta ez zuen bete. Jaunak esana. Zuk ez duzu gutxiesten ene jainko, bihotz hautsia eta humildua. Zuk ez duzu gutxiesten ene jainko, bihotz hautsia eta humildua. Errukinita zene jainko zeure maitasunaz, zuntzitu nere hobena zeure neurrigabeko kupidaz, garbinazazu zeharo neure errutik, garbitu nere pekatutik. Zuk ez duzu gutxiesten ene jainko, bihotz hautsia eta humildua. Ene jainko, sortu bihotz garbia nigan, berritu arnasa sendoa nere barnean, ez nazazu bota zeure aurretik, ezkendu neri zeure arnasa santua. Zuk ez duzu gutxiesten ene jainko, bihotz hautsia eta humildua. Sakrifizioak ez dituzu atsegin, erreoparia eskainiko banizu, ez zenuke onartuko. Damuz hautsiriko espiritua da, jainkoa nahi duen sakrifizioa. Zuk ez duzu gutxiesten ere jainko, bihotz hautsia eta humildua. Zuk ez duzu gutxiesten ere jainko, bihotz hautsia eta humildua. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Audio jaunak, itzul zaitezten igana bihotz bihotzez, bihotz bera eta errukitsua bainaiz. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, jende asko biltzena ari zelarik, Jesus honela zizitzaien. Gizaldi hau gaiztoa da. Ezaugarri ezkeari da, baina ez zaio ezaugarririk emango Jonas, profetaren besterik. Izan ere, Ninivetarrentzat Jonas ezaugarri izan zen bezala, hala izango da gizonaren semea gizaldi honentzat. Auzi egunean hegoaldeko erreginak gizaldi honetako jendearen aurka jaiki eta kondenatu egingo du. Lurraren azken mugetatik etorri baitzen ura Salomonen jakindurizko hitzak entzutera. Eta hona hemen Salomon baino gehiago dena. Auzi egunean Ninivetarrek ere gizaldi honen aurka jaiki eta kondenatu egingo dute. Haiek bihotz berritu egin baitziren Jonasen predikoaz. Eta hona hemen Jonas baino gehiago dena. Jaunak esana? Eskerra zuri jauna. Gizakile ez da errez asetzen. Eta hori ez da nik esaten detelako, baizik eta edozeinek zuetako bakoitzek bizi izan dezuelako ziur nago, eta ni ere bai. Ez gera asetzen. Beti zerbait behar dugu. Eta askotan Jesus ere ez gaitu asetzen. Eta ematen du zerbait gaizki esaten nahi naizela, Jesus ez gaitu asetzen. Asetzen gaitu Jesusen
maitasunak, Jesusenkin egiten dugun edo sortzen dan erlazio horrek. Baina Jesus bera hartzen baldin badegu besterik gabe, ez gaitu asetzen. Penaz kontatzen dizuet hau, baina nik usteet baliogarri dela. Nere parroki baten, ematen detan parroki baten, igandeko meza baten, emakume on bat, meseta etortzen dena, igandero ez da gutxio gere, baina noizean behin mesetan izaten da. Eta aurreko mesetan ez izan zan, azkena. Eta kredoa errezatu genuen, bera ere jaunartu egin zuen dena ondo, bukatu genuen eukaristia, mai inguru batean eseri ginean, ohitura dan bezala, zerbait hartzera, eta nik esan nuen ondo gaude, baino zeruan hobeto egongo gera. Bera, segituan, segundu bat utzi gabe, esan zidan, Jon, gero ez dago ezer, orain bizi berra daukagu. Min, eman zin. Ez neri zerbait esan zidalako, nere kontra etzun ezer esan, eta etzun esan modu txarrian, eta ez. Min eman zidan, kristau batek hori esatea. Igandean kredoa errezatu, jaunartu, eta hortxe gelditzen da. Jesus, beste gehiago ez balima dago, ez gaitu asetzen. Jesus bera ematen zaigu, egunero, momenturo, geure bizitzako momentu guztitan, baina geure erantzuna behar dugu. Geure erantzuna behar du. Eta geure erantzuna oso sinplea da, baiezkoa esatea. Maitasun horri baiezkoa esatea. Eta koherentziz bizitzea. Bueno, koherentziz bizitzea edo alegintzea. Koherentziz bizitzea, ez da errezak graziba da, baina alegintzea, sinisten dudan hori, Elizaren sinismena izan dadila, neukartzen detena, eta hori bizi dadila. Bizi dezadala, barkau. Hori da gure fedea, Nik emakume honi ez nion ezer esan, porque azkenean horren ardura berak ez dauka, ni daukat. Eta nik esan nion gauz bakarra hori ez du Elizak sinisten. Nik gaur planteatzen dizuetan gauz bada, hau. Geure bizian, ikur bat, zeinu bat eukidugu, Jesus piztu dala. Eta esan dugu gutako bakoitzari, gaur egongo zera paradisuan. Lapurronari esaten dio, zer da lapurrona izatea? Akatsak egitea eta akats hoien damutzea, besterik ez. Gutako bakoitzari esaten digu, gaur ere, nirekin egongo zara, paradisuan. Gutako bakoitzari, beste lapurrari ez dio ezer esaten. Ez dagoelako damurik. Gaur hoixe eskatzen diogu gure jangoikoari. Lagun gaitzala. Eta garizuma bide honetan damu
damu euki dezagula geure hankazartzeagatik eta beraren maitasuna hartu dezagula aldeun moduan geure bizitzan. Muchas veces nuestra incoherencia se nos va de las manos. Nuestra incoherencia se nos va de las manos y nos ponemos muchas veces ese estatus, porque hoy día también sigue siendo un estatus católico. Yo soy cristiano, yo soy católico, pero luego viene la coletilla, a mi modo, Enciendo una velita, le rezo a una estampa, le rezo a una cruz y todo lo demás me da igual. Yo hago ya lo mío y lo que me dice la Iglesia ni me entra por un lado ni me sale por el otro, porque tampoco ni me va ni me viene. Y eso es triste. Eso es triste porque es una vida encerrada en sí misma. Es una vida que no va a dar buen fruto. Nunca da buen fruto. De la misma manera que si yo tengo el mejor de los árboles y lo riego con Coca-Cola, no va a dar buen fruto. Nunca. ¿Con qué estamos regando nuestra vida espiritual? ¿Con la sabiduría de la Iglesia que se nos ha dado? Con la sabiduría de Dios que se nos ha dado a través de la Iglesia, o con nuestra Coca-Cola, que nos empacha y no nos quita la sed. Que nuestra sed nos la sacie el Señor y que nosotros vivamos en ese amor que Él nos quiere regalar. Jesusen heriotza eta piztuera Jaungoikoaren salbamen egintzarik miragarriena da. Eska dezagun salbamen horretan parte izateko grazia. Geure bekatuz damuturik bihotz berri gaitezen eska dezaiegun Jaunari. Azerrea gainditurik bakeak egin ditzagun eska dezaiegun Jaunari. Gaurko gizon emakumei profeta hitza hots egingo dieten bokaziodunak izan ditzagun, eska dezaiegun Jaunari. Garizun honetan Jesusekin egiaz bat egin dezagun, eska dezaiegun Jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Lurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorionaren ogi. Bedeinkatua zu Jauna, zeru Lurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorionaren edari. Nideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Jauna, zuk emandako doainak ekarri ditugu zeuri eskaintzeko. Ogi ardo hauek salbamenaren sakramentu egiten ditugunez gero, egizu izan daitezela guretzat betiko biziaren iturri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak, eskerra Jaungoiko gure Jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri aita guzti santu horri, eskerrak matea Jesu Kristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak,
ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginia gandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotzaz ezereztuz, nagusia agertu zuen piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospetaintza goresten dugu, bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien maiko jauna. Zure bizirak, Hosana zeru goienetan, berenkatoa jaunaren izenean datorrena. Hosana zeru Santu zerabei jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu garduek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrek emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itumerri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Alicia, Iñaki eta familian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeura aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren Zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean goretzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zure jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, izaldi eta gizalde guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe zan dezagun. Gure aita, zeruetan zerena. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeroan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei. Baina atera gaitzazu natzatik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zurinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela.
Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errage bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiozue pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, doatzu bihotz garbia, ikusiko baitute jainkoa. Doatzu bihotz barnez pobreak, haien abaitak zeruetako herreinua. Doatzu otzan eta eztiak, agindutako lurraz baitira jabetuko. Doatzu negarretan direnak, gozotasuna izango dute jaunagandik. Doatzu zuzengo ze direnak, oien gozeak bere azea doatzu bihotz garbiak, ikusiko baitute jainkoa. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zeure hitzez eta sakramentuez gu janaritzen ari zara beti. Egizu hartu dugun janari honek eman dezaigula betiko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Zaindu jauna zeure herria, eta garbitu bihotz errukitxuz bekatu guztietatik. Ez baitu inolako ez beharrik izango, inolako gaiztakeriaren menpe ez dagoena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zuzara gure ama, zure regina, eguzkia bezain,
ala eta txegina. Andres amurreta guzti santua, zein ederra zauden, aldare horretan, Nola zabaltzen dezun hartzoetan, zeru kolorien usai gozoa. Nola zabaltzen dezun basoetan, zero kolorien usai gozoa. Zero kolorien usai gozoa. Ezkerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaun lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde, eta gabon bat izan dezazuela.